Bueno, eta orduan, aurrenengo urratzoiek eta polita izango ziren, ezta? Ba, bera, erabide txikitan, gauza unitz egin behar dira, eta orduan ikasten duzu zer nahi. Danetik inbiar dalako, ezta? Bai, zara erredaktorea, eta kameralaria, eta makilladoria, eta egin behar dien guztia, eta platoko estanteriak era montatzen dituzu behar baldin bada. Vale. Orduan, hori eskolariko berena, hori batentzat da. motxilan amatezu, betiako, ezta? Herri erabide bat, importantea direne, Euskal Herrian zenbat dauden, eta ze lan handia egiten duten, herri komunikabideak, herri aldizkariak, herri irratiak, bi bazuek, segi hortan, ze gauza lokalei, gauza importantzia handia eman bertzaile. Ez zaiena ematen, hortaz, ni agitza arronago. Horlako leku batean hasi zana, eta segitu zazuen, Hemen, Vale. Horrela, oso ondo. Vale. Eta, bueno, hori bukatu guan, edo ze gertatu guan? Handik Euskal Telebistara pasatu nintzen, bai, pixkat, estudiatu nuen, karrera bat ere, estudiatu. Lau urte zibili unibertsitatean, ez dakit, ikasi genuen, Bilbon urte hona pasatu genituen, bizilari buruz haunitz ikasi genuen. Ama igaresti atea zitzaion? Bai, pixkoa pagatu zen bai gure amak ere. Baina, bueno, baukagu, karrera hor, lizentziatura kazetaritzan, eta, bueno, hasi ginen gero Euskal Telebistan bekadun, albistegietan lehenbizi, eta, bueno, gero ja hor behin sartuta, gauza haunitzetan, bai. Vale. Bueno, guain eskaiare bai, azkenengoa betu nilagunduko zuten. Bede oso bota, betu, goitik bera iten dio horrela.